dela eta ezkurra ere ugari ematen dituela. Basurdentzat oso arbola ona. Eta zomorro ugari izaten dituela. Arbola oso aberatsa. Nire aitonaren aitonak esan zion aitonari, eta aitonak amonari. Aiton amonek aitari, eta amari, eta aitak eta amak niri. Horregatik dakit. Gu gatoz atzetik, ez altzara konturatzen. Aurrekoek ezer ez utzi baligute, orain guk ez genuke ezer. Nik uste utzi digutena errespetatu eta hobetzen saiatu behar garela. Batzordeetan lan egin dezakezu, izan zaitezke aholkulari, Jose lan horietan guztietan ari izan da eta ari da oraindik ere. Esate bateako, 2 aldiz izan da zinegotzi, batzordeetan ere ibili da eta badabil, eta aholkulari ere bai. Maiz etortzen da udaletxera, egin beharrekoren baten berri ematera, hori bai, beti ere errespetuz, ulerkor eta zentzudun. Hemen dauzkat, ekartzen dituen oharretako batzuk. Denak ez ditut ekarri, baina... Ikastolak beste sanai bat ere bazuen herriarentzat noski. Euskeraz ikasi eta irakasteko ametsagi bihurtu zenuten. Bai, Jose, zuberean zinen gure gurasoekin batera, eta guzti hori frankismo garaian, behar jondaizuela. Zurekin batera, zure emaztea Martina, nire oroitzapenetan asko agertzen den emakumea laiatak hementsua. Gaur forjariak lanak utzirik, gatoz guztio kalera, labeak oso itzaldu eta protesta bat egitera. Oskorrik kantatzen zuen 79an. 70 hamarkadan gau beltzean sartua, garai gordinak ziren langile klasearentzako. Iparra galdu gabe, gizarte justuago baten bila. Erakutsi diguzu zein den bidea. Jaioko dira kimu herriak. Gu gara Euskal Herriak. Eskerrik asko, Jose. Eskerrik asko zinez langileoi emandako bultzadagatik. Zure ekintzek eta jokaerek gure eromenetik salbatzen gaituzte. Eskerrik asko. Zotin seguataki errotariak, itzalitako izartiztirak, dira neretzat zure begiak. Izar eder bat dago, orgoiko lekuan, errota zarra berriz, errekazokuan, bere biziko pena, badaukat barruan, ezin gintezke bizi, elkarren ondoan. Jose eta ni noiztea segiten alkarrekin, hor intxustiko udek txukendu eta hango mai egin da, ikatzarein gendun da ja alkarrekin harreman handi genduken, da ikusi gendun hor altxor handi bat zeola, San Gregorion, eta pentsa gendun, bueno, ze eratan zeon, zein genuken, jo ginen hautza, ikusi gendun, jarri gendun martxan da, argi bat entzon, berren urteko tratore zahar bat. Kurpile egoiti, beheti, harri bueltaka, ez da bueltaka, o saltoka zebiltzen ziren. Eta hori ikusi gendunen, Inazio horrek esan zion, ni bazuzkeat laun batzuk hor amezketan, errota konpontzen aitzetuk eta oso iaio ituk eta, bueno, baixaiek etortzeko, ze eitea daun hemen. Etorri ziren, kostan, da Jose Maritu bere izenak, etorri ziren da ikusi zuen da esan zuen, bueno, txuzuen ipaken, hau etzu, bueltaka jarri behiteik. Hala, eskau zuten, da ikusi zuen, da, bueno, idea bat ditxeko, menez da asko igual ez zuzen ulertuko, baino,
argin ardatzak, 65 milimetroko olgurea zeuken. Kontu eta nola biliko zen. Orduan, beraiek arduratu ziren, hoi goizen ikusi zuen, bazkaltzea juntzien eta ekarri zuen kojinetea sagarran materialakin egin dago kojinete bat. Jose dantzari izan zen bere garaian. Herri antzerkian parte hartuz, herriko abesbatzan abestuz, hori dena eta gehiago egin du Josek. Edo Mikelatxek esan beharko nuke. Jose, orain esango dizkizudan hitzek ea pistarik ematen dizun. Gentilen buru izan zen hasieratik. Mikelatx. Aldi beren, apal eta jakintxo gertu izan da beti pertsonaien barrun. Eta bere hitzaldin, bere bizitzan askotan entzun ditun hitzauk aipatzen zituen. Guztiok ataundarra gea, guztiok aitorren hizkuntza zaharran mintzatzen deu. Pakez bizi behar deu, elkarri launduz, senide, gora gure senidetasuna, gora ataundarrak, emandako hitza betetzen deu. Belar ona izan zehala. Belar txarrak eo gaiztok zainek luze izate jula, oizateola, esaera zarrak, baina belar onake bakila zaindu ezkeo, be lekue goxoa eta sakona egiten, eta lora eharrak ematen. Zuk eman dituzun bezalaxe. Otsailaren laugarrena da, Santaiak eda bezpera. Kopla berria kantatuz gabiltz, etxe batetik bestera. Hitza, elkarrizketa eta elkartasuna oinarri, Josek urteak eta urteak daramatza preso politikorik gabeko gizarte baten alde borrokatuz. Hitza, elkarrizketa eta elkartasuna oinarri, urteak daramatza katerik gabeko Euskal Herri aske baten alde borrokatuz. Jose ez baita mugatu ataungo txokora bertan egiten eta eragiten duenaz oso jakitun bagara ere. Aipatutako elkarri eta lokarrin berarekin urte guzti horiek eman genituenok gogoan hiltzatuta ditugu betirako, nola bileretan eta isilik, arretaz adituz, egoten zen eta iritzia ematen zuenerako hausnartuta izaten zuen zer esana eta nolako zentzudun aritu oizen. Gure herriaren askatasunaren alde borrokatzeagatik, atxilotuak, torturatuak, kartzeleratuak eta erbesteratuak ditugu urtetan zehar. Bizi dugun saminak ez du ordea amaierarik oraindik. Arazo honi aurre egiteko, aspalditik elkartzen gara bai senide eta lagunok. Egoera horretan daudenei babesa eta laguntza emateko. Urtero, Eguberritan eta Santageda bezperan kantu eskean ateatzen gea. Elkartasun egunak antolatzen ditugu. Eta herriko auzoetan ibiltzen gara preso eta ieslarien egoeraren berri zabaltzen. Orain aipatu ditugun ekimen guztietan parte hartu duzu Jose. Eta esan beharrean gaude zure aportazioa ezinbestekoa izan dela. Jose, pagomotzaren kimua da, hortxe lanatu nahi dugu. Sapie dauke? Hemen txe. Sartu zuloan eta tapatu lurakin. Hoxe zure oroitzapenen leku kutxunen jartzeko kutxa, eta espero asko gustatzea, Jose. Bade, Izarok, bere lehenengo esposak eta intzun, eta badakizue kriston, artista deula.
Jarri zara. Hemen utziko dugu, igual, hortxe eskina baten. Jose, badakit hitzaiteko gogo pixkatukiko dezula. Nahi nuke azterketa txiki bat egin auzalanai buruz. Auzalana, oain artean ezagutu duguna, izan da, ez behar baten gertatu da nahi laguntzea, bideak berritzea, erreka garbitzea eta holako ekintzak. Baina gaur egun, ne ustetan, auzalana hori baino askoz ere gauza zabalagoa da. Auzalana da, erakundek, kontzejalak, komisioak, elkarteak, soziedadeak, taldeak egiten duten lan guztia. Zer da ba auzalana? Ere ustetan auzalana da herritarrak herrian pozik bizitzeko doan egiten duten lan guztia. Ez nioke amaiera eman nahi, Martina Barandiarani pare bat hitz esan gabe. Aiora, jetxizaiz Martinan bila, mesedez. Bai, Martina, hilotzea tokatzen zan. Ezea, ire aizpa batek esaten duen bezala, gaur etzetin hau, kontu guztik esango. Beni guztongo nitzake, Martina, bere aizpa, taulako emakumekin, orduk eta orduk hitzeiten. Gustoa zatik baukea, ze esana. Beira, Martina, irakurrengoet ez zetela koankaik sartu nahi, eta txukun esan nahi dizut, hemen esan nahi deuna. Bide, Martina, Josek etxetik kanpo egin duen lan guzti hau egin alizateko, zu behar izan zaitu alboan. Urte guzti hauetan zu bezalako bidelagun bat izan ezpalu, hau dena etzan posible izango. Beraz, saio hau antolatu duten guztien izenean, eta dugunon izenean, gure aitortza eta eskerrona. Eskarrik asko, Martina. Maxan aldetik. Hombre, mesitako gainea.